Eta lehen aipatu dizuegun bezala literatura kontuak dauzkagu gaurkoan gure lehenengo elkarrizketan, Nola heldu naiz ni honaino liburua eta bere sortzaileak Katxalin Miner gaurkoan Xaloa telebistan. Arratsaldeon, Katxalin? Arratsaldeon. Mila esker gurekin egoteagatik, promozio lan hauek ere egin behar dira, ezta? Bai. Bai, azken hilabete hau izaten nahi da nahiko mugitua, baina bueno, hori seinale ona da, orduan, kontentu. Eskerrik asko, zorionak liburuagatik, lehenik eta behin. Eskerrik asko. Ez daukagu hemen ale bat, guk izan genuen, zuk ere bazenuen, baina gaurkoan ez dugu, baina bueno, gure ikusleak ikusiko du hemen pantailatxoan, azal politori, ezta? Benetan polita, ez? Koloreak, deigarria, nola aukeratu zenuen diseinu hori? Bai, ez zaren unik aukeratu. Juan Baramendi baita elkarreko diseinatzaile bat, eta biatena eginda zegoenean, azalaren kontua falta zen, eta nik geneukan idea argirik ere, ez? Eta santzian utzi niri, irakurritzen nahi naiz eta irudipia ditu, ez? Eta, bueno, erakutsi zidatenean, iruditu zaiten perfektua zara, ez? Alde batetik, alaia dalako eta kolore horiek baditulako, eta bestetik, metafora oso ondo harrapatuta daukalako, ez? Gero irakurtzen zoazen nenean, jendeak zaten du irakurri aurretik erakargarria dela, baina irakurrita gero ulertzen dezula areta hobeto, ez? Hasieran agian estetikoki erakargarria, baina gero protagonistaren egoera edo irudikatzen duelako, ez? Hortxe katilu batean, kafe katilu batean arraia, ez? Photoshopa da. Bai. Bate galdetu ditanik, hombre, espero dut ez dela bili arraia hor. Hori da, ez. Eta hori izan daiteke pixka, protagonistaren sentimendua edo, ez? Irudikatzen duena. Ez dago como pez en el agua esaten dena, ez? Ez, apenas. Ez, gainera nola heldu naiz baino horrek ez badu galduta egoten sentsazio bat, baina uste ez dela novela ilun bat edo dramatikoa, eta badu puntu komiko bat, ez, portada berak ere, ez, arrai bat, kafean, galduta, baina ez ilun, baizik eta galduta, lekuz kanpo, baina agobio sentsazio ere bada komikoa, orduan uste oso ondo harrapatuta daukala, ez? Bai. Igartza bekaren fruitua da, liburu hau, pasaden urtean irabazi zenuen, 2015ean. Hori da, 2015ean, ja 2 urte. Bai kaude, eta urte bat egon zara liburua idazten, zure lehenengo liburua gainera, nolakoa izan da prozesu hori, nola hasi zara zerotik berri hau eraikitzen? Egia da, igartzara aurkezten duzula lagin bat eta proiektu bat, ez? Beraz, badukazu pixkat, buruan egin nahi zenuken horren idea bat, uki barko zenuke bintzat, ez? Ja, proiektu aurkeztuta. Eta egia horren gustora egon nintzala proiektua idazten, irabazi edo ez jakin horretik idazten jarraitu nula. Beraz, emantziaten erako neko egituratua neukan egia esan. Eta gero nik oso asko disfrutatu duten lan bat da, edo prozesu bat, ez dut naiz asko ataskatu, jo naiz faseka, bota dena en bruto, utzi reposatzen, zuzenketak hartu berriz olako lantzeak ditut, eta egia esan, nahiko eroso sentitu nahi zen genero bat da literatur ariketa, ez? Orduan, bapozik zentzu hortan, ez? Nahiko horrez, atera dena. Bai, zen prentxan doitua gonago, edo kazetaritzan, edo iritzi zutabe egintzan, ez? Eta nun egin beti datzi izan dut, baina, botatzea dituzu gauzak ez egitura batekin. Eta egia esan, asko gustatu zaiten ariketa da. Pertsonaiak sortzearen prozesu hori nolakoa da? Ez dakit, Jezabel protagonista, ez dakit berari buruz gauza pila edo deskribapen pila idazten dituzun edo... Ez, nire kasuan ez. Aurrekoan eukin nuen elkarrizketa bat Karmele Jaiorekin, eta nik esaten nion, ez? Beti entzun izan ditela, idazle izaten personajeek beraien personalidade propio hartzen dutela, eta ja, momentu batean ezin dizula egin narazi nahi zen dituzken gauzak. Eta egia da, lain handi batean pasatzen da hori, ez? Eta berak esan zian gauza bat asko gustatu zitzaidana, esan zian, nik ez dakit da personajeak hartzen duen bere personalidadea, edo idaztea da askatasuna galtzea bere horretan. Hau da, zerotik hastentzea eta dituzu aukera guztiak, ez? Personajeak egin dezaken, zuk nahi duzun guzti hori. Eta momentu batean perfilatzen zoazen esaten bera olakoa da, hau pasatzen zaio, hau gustatzen zaio, gero eta gauza gutxiago ditzazke, ez? Aukeratzen zoaz, beraz, ideak isten, ez? Egongo da personaje bat hartu eta lehen idazten hasi horretik perfilatuko dunik, baina nik uste gehiago dela akzio edo pentsamenduan bitartez mugatzen zoaz nolakoa personajea, ez? Eta orduan gero eta estuagoa da bide hori, ez?
itxierara arte, hola gertatu da, bukaerarekin ere konforme zaude, hola itxi zenuen eta bukatu da, sentitu zenuen. Gauza batzuk oso argi nituen bukaerarako, eta beste batzuk ez. Beste bukaera bi daude idatzita, ez nahi dute bukaera da igual, ez dakit zaiena edo... Bukaera bi zeuden batez ere enindutena konbentzitzen, botatzen dituen, da esaten nun bai, baina... Eta azkenean simplera jo nun, ez? Ez dugu orain izango zein nola bukatzen den, baina simplera jo nun, eta azkenean bai esan nahi nun horrekin bat egiten duen bukaera bada, ez? Osea, moralejara gutxi eta epaitze gutxi eta moral gutxi, ez? Ez joan personajearekin, de repente, holako moralidade atake bat emateak, ez? Orduan, nahiko fidela personajeari, eta esan nahi nunari ere bai nik uste dut. Orduan, kontentu. Labur, badakit jendeari de repente, baina nik uste dut liburuetan hori gertatzen dela. Eta gaina beste bukaerak ari ez luzeagoa zian, eta ja esan luzeegia, venga, zer. Arinagoa nahi zenuen, ez? Egia esan arina egiten da. Bai, hori orokorrean, hori erabaki bi gauza bakarriko nituen argi, idazten hasi nintzenean, da zan liburua motza izango zala, eta idazkera soiakin da azkar irakurtzekoa edo behintzat astunez. Uste dut horiek lortu ditutela, ez? Jendeak esan dakoagatik batez ere. Liburu honetan behintzat orduan nahi duzuna egin duzu, ez? Bai. Nahi zenuen moduan idatzi. Bai, osasen nahi dut, nahiko asko sentitu naiz alde batetik, eta bestetik nahiko fidel pentsatzen nuen edo egin nahi nuen horrekiko. Orduan, zentzurtan oso kontentu, ez? Eta gero jendeari gustatu bazaio, ere, eta hobe, ez? Baina, lehenengo partea bazan hori, ez? Lehenengo kapituloa gainera irakurgai dago hor sareetan, beraz hori desbelatuko dugu pixka bat. Hasieratik, osabaren erentzia jasotzen du, lanean ere maila zigotzen da, proposatzen diote eta ez du ezezkorik ematen, beraz, hortxe gora, soldata aldatzen da horrekin, eta batean bankuan dago etxe baten hipoteka sinatzen. Eta ez omen du zalantza askorik esan nahi dut, esaten du baietz, baina benetan ez dakizu hori nahi duen, ez? Fidela da, sentitzen duenarekin, edo ez daki zer sentitzen duen momentu horretan, horrelako erabaki potolo batekin gainera? Diru iturri hori batean, ez? Erentzia batetik, eta lan igoera batek ez esantea oso zaila dian bi gauza dira, ez? Zeinek esango dio ez bada oso zerbait dakarkizuna gero zean, ez? Orduan, momentu bat esaten duena, egin nezakeen honena, hau omentzan, ez? Etxe bat erostea eta inbertitzea diru hori horretan. Orduan, ez dut uste bere buruaren kontra egindako erabakiak dianik, logika daukatenak eta sartzen dianak bere erabakitzeko gaitasun horretan, beraz nahiko lasai egiten ditu, ez? Erabaki horiek nahiz da, ez da igual berari eta zaizkion, ez? Etxe bat erostea nahi, beraz, lana egingo dut erosteko, baizik eta diru iturri bat daukat, etxe bat erosiko dut, ez? Momentua da, ez? Eta, orduan, ez da kontra egiten dituna, baina ez da bere ari atera zezkion nahietatik sortzen dian beharrak, ez? Baina, ez daukaraz horik logikoa dena egiteko, ez? Hori da, pixka razionala momentu horretan, baina momentu batean bai gertatzen dela bere pisua faltan botatzen duela, edo esaten duela, baina ni hemen gustora nago zergatik, ez? Baditu horrelako momentuak, ez? Bai, nik uste hori deni pasatzen zaigula, ez? Batzutan, zuk jartzen dituzu helburuak zure bizitzan, nizerrakit. Nire helburua da Argentinan pasatzea urte bete bizitzen, eta orduan egiten duzu guztia bideratzen duzu hori lortzera, ez? Eta horratu ingo dut, ez dakiz zer, eta beste gauza, de repente aukera bat iristen duzunean Argentinan urte bete pasatzeko. Eta orduan hasi behar zu pentsatzen, benetan hori nahi zenuken, ez? Nahiz eta emaitza berdina izan, desberdina dia askotan gertatzen ezkigunen norabideak, ez? Orduan nik uste badagoela bigarren parte hortan, ez? Berak ez du erabaki, ezan bere ilusioa, baina hor dago, ez? Eta orduan astentzea dudatan jartzen. Inkluso han egonda ere, Argentinan egonda, bigarren hilabetean esatea nola heldu nahi zionaino, horlakoak ematen dira. Bai. Itxuraz emakume independiente eta segurua da, ez? Bere buruaz seguru, erabakitzen ditu gauzak, baina hala da, edo baditu bere grisak. Hori da abia puntua, ez? Hori da nik uste abia puntua, eta horretik nik uste ere gola neko esageratua bere perfil hori hasieran, ez? Irakurleak ere nabaritu dezan asko, ez irakurleak bakarrik baizik eta Jezabelek berak ere pentsatu dezan bera hola dala, ez? Eta norberak bere burua nolakoa dan berresteko asko errepikatzen dugu gure buruari guretaz ditugun usteak, ez? Eta berak esaten du, nik ez dagoetara egitzeko zeharik besteak seinalatzen ditu, ez? Besteak dabiltza oker, besteak dira ez dakitenak nola heldu dira norraino, ni bidezio ondo nagon. Epaitzen ditu askotan. Asko.
bai, soberbia handia dauka. Eta bera aldiz, behira zendo dagoen, ze berak erabakitako lekuan dago, berak nahi duen bezala, da egia dan edo ez, gerora ikusten da, ez da, relatiboago dela, ez? Nola, erabakitza ditugun gure bizitzan iristen geran toki horiek, ez? Ez dakit. Eta, bueno, pixkat gaina horri buruzko krisi bada, ez? Liburua, ez? Nola batzutan pentsatzen duguna, baina seguruago egoteko gure burua indartzen dugun horretan eta azten zaigun zer nahi dugun, igual, ez? Eta ze zaila den ere barrura begiratze hori, ez? Bai. Erresa dela ez, ezabelek bezala besteak seinalatzea, baina barrura begira, Bai, eta gaina daude bi modu barrura begiratzeko, bat norberak erabakitzen duenean, geldituta esatea, nola heldu naiz nion haino, eta esan zen ezake lasai, eta esan, ostre, begoren nago nahi nuken tokian, nago ez, eta beste bat da, iristen denean zuk eskatu gabe krisi hori ez. Ustez ondo zoazenean, eta zerbait faiatzen du, eta... Gai nahiko potoloak tratatzen dituzu ez, familia, guztiok identifikatzeko erresak ez, familia, harremanak, bai bikote ereduak ere, hor badago ere gizarteari kritika, argia ez da? Bai, personaje erabili nahi nun, gaina nola personaje pixka zinikoa, handa hori ez, pixka daukan punto soberbi hori. Kritikatzeko modu batean, bere ahotatik ez, araua edo norma errezegi jarraitzen duten horiek guztiak, ez? Baina aldi berean, ridikulua edo komikoa da, hain esageratuki berak ere zerbait faiatzen du, ez? Eta zuzertzea beste guztia baino bea, ez? Hor ikusten da gatazka hori, ez? Zergaitik erosketak egitera larun batetan doan familia hori da bera baino, o bera zoriontsuagoa familia hori baino. Zergaitik, ez? Berak ikusten du beraiena izan daitekela kartzela bat, eta bere askatasuna. Orduan, bizka joko hori nahi nuen, ez? Batetik bai kritikatu gauza batzuk, eta bai uste detenak jendartea dago egituratuta, bai familietan, bai lanaren bueltan, bai bikote harremanen bueltan, ez? Eta guzti hori kritikatzen da, baina aldi berean, oreka hori ere... Hori da. Oreka hori ere, berak ere behar du, ez? Oreka hori, eta azkenean badago galdera ikur hori, ez? Eta ni zer, ez? Ni hobea nahi. Hori ez den nahi, eta hori erresa da jakitea, zer ez dugun nahi, baina zer nahi dugun batzutan zailagoa da. Zorionekoa dela esango zenuke edo zoritxarrekoa, Jezabel? Claro, hor, zoriontasuna inguruan, asko irakurri zoriontasuna inguruan, idaztenen hitzen bitartean, ez libururako, kasualidadez, hainbat testu etorri zaizkitelako, horrela azaltzen da gero, ez dakit nola iritsi nintzen horraino ere, baina, toran zati bat, hau da, judutarren teoria bat, baina bai protestantismoan, asko irakurriet zoriontasuna inguruan, hor dago debate bat zerran zoriontsu izatea, ez? Eta edo zoriontsu gauden momentu batzutan, zoriontsu geran, denbora guztian eta ez? Eta nik uste berak ere daukala debate hori, ez? Berak argi dauka zoriontasuna momentu batzuk dirala, baina nik uste dagoela momentu batean ez dana kapaza ere momentu txiki ditaz gozatzeko, ez? Ze identifikatzen du momentuan, ostra, momentu hau da zoriontasuna izorratu egiten du berak momentua, ez? Ez du bizitzen, benetan ez dago hor, ez? Ez, eta hori putada da, eta nik uste gure jendartean, gure belaunaldian asko pasatzen egun gauza da, ez? Bizigera inmediatotasun horretan, eta identifikatzen dugunerako zoriontsu gerala pasa egiten zaigu, ez? Eta aldi berean badaukagu nostalgiara joera bat, ez? Gero gogoratz oso kapazak gera, unibertsitatean ze zoriontsu nintzen, ez? Baina unibertsitatean egonean zoriontsu nintzen? Nik uste hor badago metafora bat ere bai, ez? Eta personajea hor dabil. Nik ez detena uste da zori gaiztoko danik. Osa, ez da dagoen krisi batean edo bizitza aurrera doa eta berak bizitzen ditu eta esperientziak ditu eta ez dut uste, zertzakit masan oso zori gaiztokoa danik. Baina, badago zoriontasuna bera desmontatzeko saiakera bat liburuan ere bai, ez? Lan asko egiten duen emakumea da, ez? Bere buruarekin ere, orduan hori zaila da. Agian aurkituko du ere pakea, ez? Edo pake gehiago, baina liburuaren garai horretan ez dago oso pakean berarekin, ez? Ez. Baina hala ere ez du bere bizitza planteatzen, ez dakit nola esan, ez? Badago nola aldu nahiz nion aino bat, baina nik uste dut krisiek ez dutela zertan izan behar ala mierda bat, ez? Bera konturatzen ari da gauza batzuena, eta hori ere izan daiteke mutuetan ere egitzaia, ez? Ber konfiguratzeko momentu bat, ez? Krisi guztiek ber konfigurazio bat dakarte atzetik. Geratzen txala bizitza guztian krisi horretan, ez? Hori ere badago, hola geratzen danik, baina... Baina, bueno, nik genuen novela ilun bat egin nahi, eta uste dut lortu dutela, nahiz da krisi baten inguruan edo neurosi baten inguruan hitz egin, ez?
eta uste gaina gure belaunaldian, eta, bueno, goiti beti, baina nahiko dituta gaudela olako kezkekin bizitzera, olako galderekin, eta gaina errepikakorrak dira gure bizitzan zehar. Ez da, behin pasata, jazta, ez, igual bendik 5 urtera, eta horreko da beste bat, ez? Beste modu batekoa. Orduan, bueno, hori erretratatu nahi nuen eta modu lasai batean, ez? Eta zer pasatzen, krisian gaude gaur. Pertsona normal bat da, ez? Bai, eta bihar beste bat eukiko dugu eta segin dugu aurrera, ez? Badago momentu bat, atentzioa eman didana, bere bikotekide hoia etxetik botatzen duenean, ez? Badu horrelako engantxe bat, neska horrekin, eta momentu batean badago haustura moduko bat, ez? Edo beste moduko erreakzio bat, ez? Bai. Hor aldatzen da zeo zer, puntu horretan? Noski. Kontzientzia hartzen du edo badago... Bai, gainera hola nire gauza izan da, baina... Ez, totalmente. Ze gainera akordatzen du estena bat, duela denbora asko pasadana, eta halako amorrazioa sartzen zaio. Hor da, kurioso dena da, bikotekide horiak ez daukala errurik, zentzu batean. Zan, bera konturatzen dena da, engantxe hori daukana harreman horrekin, berak bere buruak kokatzen duen lekuari dagokiola. Ez besteak egiten duenari edo, ez besteak ere ditu gauza batzuk, molestatu aldiotena, gehiago edo gutxiago, ez? Baina berak erabakitzen duela hor egotea, ez? Hor jarraitzea. Eta modu bakarra horrekin puskatzeko dela, berak puskatzea, ez? Ardura hori hartzea, ez? Karo, besteari zuari zera gainera isilan egiten du, ez dio esaten inoiz. Zenet, sentitzen du, ez? Begira, orainago egiten aizadet, begira, baina inoiz ez dio leporatzen. Orduan, konturatzen danean liberazioa da, ez? Konturatzea zuzeu zerala horren ardura duen, ez? Eta orduan, ardura hori hartu, eta zukin dezakizun goza bakarra da, momentu hortan da hori moztea. Hori balin bada, nahi dezuna, edo horrek zorrarazten balin badizu ezin joguna, ez? Eta orduan, badaklak bat oso askatzailea da, ez? Eta esaten du hurrengo kapitulotan, ez? Oraindik daukat lurretik 4 zentimetrora mantentzen naun askatasun sentsazio bat, ez? Eta ez da bestea gaiztoa dalako, edo bestea dalako, edo harreman oso toksikoa dalako, bueno, hori igual bai, baina... Baizik eta askotan heltzen diegulako gauza batzui ez askatzearren, eta mantentzen gaituzte estankatuta, eta bera dago beste alde batetik gauza berpentsatzen, eta aldi berean segurtasuna ematen dio hor izatea beti, ez? Paper berdina mantentzen duna. Eta beldurra ematen du askotan askatzea harremanetan sortzen ditugun rol horietatik, baina aurrera egiten ez duten momentuan askatzeak askatasuna handia ekarri dezake. Eta kasu honetan, bikotekide ohia da, baina izan liteke zure amarekin dakazun harremana, zure lagun minenarekin, o zure... Lankideekin, nagusiekin ere. Bai. Beraz, ausartzen da, ez, momentu horretan. Ze ausarta da bere beste, bakarrik bidaiatzeko edo beste erabaki batzuk hartzeko, ez? Baditu bi puntu horiek, ez? Bai, baina ausardia izateko behar dugu heldulekuak eta nora itzuli euki, ez? Erreza bakarrik bidaiatzea nora itzuli balin badaukazu, nori kontatu balin badaukazu, ez? Erreza izarakit jendartean oso txapalant izatea, gero zu nolakoa zaren eutxiko dizun lagun arte bat balin badukazu, edo ez, maite dizun jende bat balin badukazu. Denok behar ditugu segurtasun leku horiek, ez? Orduan, berak oso ausarta da, baina gero segurtasun leku horiek ere baditu, eta horiek kolokan jartzak beldurra handia ematen dio, ez? Dene ustez ba, kasu honetan Lucia, lagun hoia badala segurtasun leku hori, ez? Esaten du momentu batean, onartzea, bera dala momentu honetan gehien ezagutzen hau pertsona. Berak ez du harreman hori mantendu nahi, baina ez du askatzen horretxegatik, ez? Helduleku bat delako, ez? Nik uste baietz. Momentu batean esaten duzu deskribapenak egiterakoan, maniek, beldurrek, horrelako gustuek, minek definitzen gaituztela. Hala da, hori garagu, ez? Batzutan zaila da, ez? Esaten zer naiz ni edo nor naiz. Holakoek definitzen gaituzte? Definitu gaitzak ez, bai, ez dakit, nik uste baietz, erabakien inguruan hain izan ez idazten, momentu baten, hasten da erabakia hundien inguruko ausarketa egiteitu, ez? Nor gara, eta orduan askotan ofizioari lotzen diogu, ez? Gazetarian ez, eta nor naiz. Bai. Eta nik uste dut, eta hori idazten juna izen enean, nor geran gure buruari berresteko, munduari berrentzaio, fiskat, ez? Nor geran, baina gure buruari berresteko hartzeitugula aldatu nahi ez dituguna hainbat gauza. Berentzait, kafea hola gustatzen zait, horrela gidatzen dut, mina hori ditu, beldurra hori ditut, eta horiek ez aldatzeak egiten gaitula areguago. Gezurra da, gero aldatzen doaz, ez? Baina unero baditugula askatzen ez ditugun gauzak. Gero bat askatuko dugu, beste bat utxiko dugu, ez? Baina
Nini naiz, uste liburu esatetela, ez? Bi kafe hartu gabe naizelako inor. Eta jende guztia dakielako hori. Nini naiz, eta gizerri beldurra handia diotelako, eta jende guztia dakielako, ez? Jende guztia daki niri kanela etzaitela bat ere gustatzen. Gorroto detela, xolomoagaz dakin. Hori da. Gauza horiek, txikigeriak ematen dutenak, erabakitze ditugu eta daukagu mania hori ez askatzekoak, ez? Eta besteek badakiten olakoa zeran, gauza horien bitartez, ez? Batzutan ematen du besteek zu baino gehiago dakitela, norzaren, ez? Hori askatu nahi duzu eta zaila da, ez? Buelta ematen eta ondartza ez, orain mendia. Orain mendia. Eta olakoa gara gainera, ez? Bai, eta gero aldatu iten dira, gezurra da betirako geratzen diana, ez? Baina momentuan behar ditugu gure definizio txiki horiek, nik uste dut. Baina, batzuk bai eta beste batzuk igual ez, baina nik uste dut inguruan baietz. Nik siesta egin behar dut bai edo bai. Eta, ez dakit. Holako gauzak, bai, nortasun nabal batzukola sinatza ditugu, ez, gure buruekin. Osongi. Sexu estena esplizitoak ere badaude, euskaraz irakurtzeaz da oso ohikoa gainera, eta niri behintzat oso polita iruditu zait. Genero hori gustuko duzu? Pentsatu duzu agian horretan gehiago sartzea? Egia esan, nahiko zimaz ateratako atalak dira, oso eroso sentitzen naiz, eta momentuan, batez ez lehenengo estenarekin, enitzen nahi beste pentsatzen ari sexu estenari buruz, baizik eta horrek esan nahi zunari buruz, ez? Esan nahi hor bikotekide horiarekin beste zerbait kontatzen ari zen, kontatzen ari da. Eta hori oso errez ateratzen zaite sexu deskribapen hori, eta tal, ez? Eta gero konturatu nintzen, niretzako ez alako txortaldi bereziki alegrea, tristea delako, ezintzola geratu, bakarra eta hori izatea. Eta hori zen, bigarren basartukoet, aparte arnasa emango dion liburuari ere bai, barne ze horri ez, eta gero ardura bada politiko batetik ere bai, ze euskal literaturan literatura erotiko gutxi dago eta literatura erotiko lesbiko are gutxiago. Eta hori zen, hor bai sartukoet beste eredu bat eta beste zera bat, ez? Eta, gila esan, gustora sentitzen nahi zen zea bat, igual bai, baina ez dakit, idatzeko nuken liburu erotiko bat, ez dakit, horrela, ez? Genero horretan zehazki. Niretzako estena hori sartzea da, igual, beste estena taberna makarrik edaten edan estena sartzea da zela. Nahiz eta konstiente hartu nuen, hau egon behar da, ez? Eta segurako gabezia da. Baina pertsonaiaz asko esaten dute. Bai, karo. Ez dia txortaldi utxalak, esan nahi dut. Intimoa, ez? Bai, batek balio du gauza baterako eta bigarrene balio du beste gauza baterako, ez? Eta noski, etzan sartzeagatik sartu ere, ez? Zerbait adirazen egin nuen horrekin, ez? Eta, niri bigarrena ere asko gustatzen zait, ez? Nola, aparte hori, arnasa ematen diolako momentu batean narrazioari. Adinagoa agian, ez? Bai, bere bakar, lehenengo bertsonar bum, pixkat beste zerbait jarri, eta gainera ere balio dio berari, ez? Lehenengo pertsonan idaztearena naturaltasunez ateratzen ere, erabakita? Diotenez, idazte hasi berrion joera bada, errexagoa da norberak bere lehenengo hautsetik idaztea. Nik pentsatu nuen, eta hasieran bat zeuden hirugarren pertsonan idatzitako parte batzuk, beste batzuk. Baina, gogoetan maila ikusita eta personaje zentrala berazala ikusita, dudatu. Berora ez dakit, baina lehenengoan enun dudatu. Uste indarra ematen diola, eta gero irakurriak identifikatzeko ere eskertzen dula. Azkenaldian, jakingo duzu, oso modan jarri dela novelak antzezlan edo film bihurtzearena, gustatuko litzaizuke? Zure novela hor oholtza gainean ikustea? Ez dakit antzezlan baterako gehiegi ematen duen ez daukalako dialoga hondirik. Esan barko litzateke antzezlan monologo punto batekin, ez? Eta filmanena ez dakit ez dauka akzio berezeki gehiegi, esan nahiz eta estenak aldatzen dian, baina imaginatzazu, iten badute, estupendo. Baina, gara, ez jarri nire burua tesitura hortan egia esan. Igual korto bat, labur metrai bat igual bai. Hora, lagunek eta egin da. Oso ongi. Pixkat bukatzen joateko, ikusten da agian distantzia bat jarri nahi izan duzula, ez? Pertsonaiaren eta zure artean, baina uste duzu zu ikusten zaitugula, pixka bat, Gezalen pertsonaiarekin? Bai, ikusi nahi naunak eta ezagutzen banau, ikusiko nau duari gabe. Ze badun eretik, zaila da, nik sekulako distantziakin egin dut. Nik eukiditut hasta elkarrizketak esan nahi dute, batean Gezalekin, eta visualizatuta den egiten dut, fizikoki, eta ez daukan ere itxurarik, eta nik oso distantziaz ikusten dut. Gogoeta batzuk Katarinek konpartitzen ditula?
Claro, baina izan liteke nire parte bat, ez dakit nola esan. Nik eukitzak parte ziniko hori, baina nien naiz persona ziniko hori eta Jezabel bada osorik ez. Orduan nire parte batetik personaje oso bat egitean hor egon daiteke identifikazio puntu bat ez. Baina, karo, nik ez, nik ulertzen den, iragurtzen du jendeak esate duela, jo, puta Katxalin. Osea, ikusten duela hor eta nik... Ikusten zaituela, baina ez da antagonikoa ere, baina... Bai, ez dit importa, logikoa da, deno jartzen dugu, irazten dezunean jartzen dezu zuretik zerbait, ez? Gero egia dena da, Jezabeli pasazizkion zer, ez zaitela niri pasa. Osea, ez nahiz joan italira, ez zaitu osabatil, ez dakit, ez? Gauza piat, ez. Gero esperientziak sartzen dituzu, elkarrizketak ere, bai, ez? Eta gian konturatu gabe batzuk, ez? Bai. Nahi gabe ari zara hori esaten. Bai, baina ez. Ez dauka autobiografiatik puntuik. Baina gero bai, gogoetak eta asko nariak diala, bai. Oso ongi, eskerrik asko bai. Promozioarekin bukatu gabe, baina ari zara bigarren liburu batean pentsatzen, edo proiekturen bat duzu hartxe eskuartean? Pentsatu baino gehiago hurrengo baten, gustora egin deten ez, ziurrenik noizbait berriz zerbaiten inguruan pentsatzeko gogoa, daukatu idazteko gogoa, litekeena da literaturara jotzea berriro, gustora egon naizelako ez. Horrentxe berdan ez daukatola bereziki, baditut idea batzuk, zertaz hitz egin nahiko nuke, baina desberdina da gainera, baina ukieten prozesua, batzalako, ezakit ez, honera aurkeztu beharra gero, ez? Orduan, orain inbarko nuke gainera, lanean dagoen bitartean, ez dakit, ez? Orduan, egoera aldatzen da totalmente. Baina, segurazki, bai, segurazki joko edela berriz genero ontara, eroso sentitu nahizelako, eta iruditzen zaitelako gainean, gauzak esateko balio duen generoa dela, eta konpartitzeko oso formatu hona, ez? Eta, baliteke, baina esan bezala, orain, zurrunbilo hau disfrutatzen saiatzen nahi naiz bintzat. Oraindik badago, ez, zurrunbilo hori? Bai, oraindik. Uste dut hilabete honetan, hilabete eta gutxi da dirurate dela, 20 elkarrizketa egingo nituen, 8 aurkezpen, ez dakit. Orduan, ez dakit, botatzen nahi nahizola bote pronto ez ditut kontatu, baina... Bai, eta horreko oso sorteko sentiarazten hau, baina, karo, ez dakazu beste zer egiteko... Astirik. Ja, zure liburua. Vengo a hablar de mi libro konstante bat egin naiz. Oso ongi, baskertzen dizugu ere, jakindan nola zabiltzan. Ez plazara. Honaino etortzeagatik, gurera etortzeagatik. Espero dugu bigarren bat egoten bada edo ez, nahi duzunerako hementxe gaituzu, badakitzen non gauden. Eta beste bat arte, Katxalin. Aio.